Agera elkartearentzat ore handia da aurten maki izatea. Gure herri eta auzoetan euskeraz bizitzeko eskubidea ozen aldarrikatu nahi dugu. Euskal Herria harrera herria eta euskera harrera hizkuntza izatea nahi dugu. Bide batez, gure babes osoa eman nahi diogu kasi. Kale egoeran dagoen jendeari afariak ematea ez delako delitua. Iritsi da beste urte batez aste nagusiari kaixo esateko unea. Berriz ere, aste betez, festa batean murgilduko gara pirata guztio. Auzolana da gure lema, herrikoia da gure ontzia. Argi utzi nahi dugu. Piratok ez dugula inolako eraso matxista, arrazista eta transfoborik onartuko. Presta dadila kaia, zabal daitezela belak eta az dadila festa. Gora jai herrikoiak! Gora Donostiako pirata!